naufragioaren azken limitera. Udako argazkitan edari zen liburutan ies egiten zuen, egan egin nahi zuen, egan egin nahi zuen. Goiz batean logela desegin da, ota gertu zen, esan gabekoaren damuaren pisua. Banoa nahien eta gerikoaren arteko abagunea murriztera. Banoa ezerezaren oparutasunetik gabezien oruera. Banoa isien oreka euskorretik aske izatera, sentitzera.